Iepa! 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 Lotz, ikusiko duzu, izaskun oso jatorra da. Hori espero dut! Guazen! Izaskun, arratsaldeon! Kaixo bikote, nolatan hemendik txanda barik etorri zarete. Bueno, baina ez gara etorri leapaintzera, Zertara etorri zarete, Bai, lea nola apaindu ikastera. Ilea apainketa ikasketak egin nahi ditudan edo ez jakiteko lehenengo lanbidea probatu beharko dut. Ados. Ara, guazen, irakatziko zu ezarra. Aioma, ze honna, Lotz! Irrikitan nago, az gaitezen! Ilea apaindegia, ilea moztu, orraztu, tindatu eta zaintzeko zerbitzuak eskaintzen dituen lekua da. Eta adi, antzinako Egipton agertu ziren lehenak. Izan ere, nobleek zein faraoiek garrantzi handia ematen zieten itxurari. Ea, Lotz, zatoz, aldemeneko gela irakutziko dizut. Lotz, itxaron begira bezero bat, hau da zure aukera. Bai zera, oraindik ez nago prestatuta, gauza asko ditut ikasteko. Bueno, ezin da inzaila izan. Kaixo, pasa mendek, etorri. Ile apaintzaileok tresna ugari erabiltzen ditugu, eta punta-puntakoa gainera. Guraizeak, orraziak, kolore desberdinetako tindak, ilargira joateko kaskoak, Prozesu hauek oso luzeak dira, Bueno, ni oraitz etorriko naiz, bai? Agur. Leku atseginak eta goxoak dira ilea apaindegiak. Baina toki hauetako onena txutxumutxuak izaten dira, zalantzarik gabe. Ea, Lotz, argi dako nik emondako aholku guztiak. Noski baietz ezaskun. Lehenik esan didazu, ile mota bakoitzari egokitutako produktuak erabili behar dira. Zer da, hau? Bueno, berdin du. Bigarrenik, bezeroak esaten duena entzun behar dela. Garrantzitsua da hori. Ue, zer esan dit? Ile motza edo luzea dizuela? Eta azkenik, zein zen azkena izaskun. Ez dela prisarik eduki behar. Hori da, ez dela prisarik eduki behar. Laster, ate magikoa irekiko da eta traste honek oraindik ez zu bere lana bukatu. Bueno, denbora gutxiago jarriko dut. Argi dut guztia izaskun. Mila esker zure laguntzagatik. Lotz, ate magikoa. Ate magikoa, nik ez dute zer entzun. Bai, joan egin behar dugu. Baina... Izasko, mila esker, plazar bat. Agur? Eskerrak zuiri, urringora arte. Aio. Baina, ze presa sartu zaizu derrepente? Bueno, zabitzan dut izaskun zain ditugu etxean, Lotz? Ados, ba, segi. Iepa! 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 Eskerrak gara izospa egin dugun.